Kaixo, Garazi naiz eta gaurko bideoan 3 abeslariei buruz hitz egingo dizuet. Bat euskarazkoa, bestea gaztelaniakoa eta bestea ingelesezkoa. Jarraitu aurretikan zozketa. Batek erantzun dit, moduan bera da irabazlea, Gaizka Azkoitia, Zorionak Gaizka eta jarri harremanetan nirekin. Hasi aurretik Bibian Mili Meri erara irakurriko dizuet. Lukas 15:26, 16. Baina semeak erantzun zion aitari. Honen beste urtetan zure zerbitzutan egon, zure esanik behin ere egin bada utzi ez, eta antxume bat bakarrik ere ez didazu sekula eman, lagunartean jateko, eta emagalduarekin bere ondasuna jadan zure seme hori etorri denean. Zekor gizet hil diozu, aitako duan. Zemek zu beti nirekin zaude, eta nirea den guztia zurea duzu. Jai egin behar genuen eta pozu. Zure anai hau hilda bai zegoen eta biztu egin da. Galdua zegoen eta aurkitu dugu. Fin de la historia. Lehenengo euskal talde bada, Itoi Txutenekoa. 1998an sortu zen Mutriku eta Ondarruan. Hainbat musika mota landu ditu. Pop, folk eta rock alternatiboa. Horietako kanturik ezagunena garaiatan izan zen Lauteiatu. Neri Lauteiatu gustatzen zait. Ezakit, delako un poquito musika romantikoa eta niri hori gustatzen zen. Urrengoa da Peire Luis Mauperkuitis. Hemen daukata puntatuta zertizutela ere ez dago goratu egiten, integralora dauka. Hau da aktorea eta lana egin du de que te quiero, la gata, como dice el dicho, eta zego zezo. Gero, Parisko Akademien de Enzistenses, esateko fidelizazio. Napoleana bidaia egin zuen, lurraren arkumeniano bat neurtzeko. Lurraren diametroa baieztatu zuen. Bueno, me encanta abestia gustatzen zait, zotika bere sentimentua agertzen dio bere eska dena. Eta azkenik inglesez, Cristina Aguilera, 1980garren urtean jaio zen, abenduaren 8an, Estatu Batuetan. Ecuador eta Irlandan jarritako pop eta R&B abeslari, dantzari, musika egile eta ekoizle izan zen. Horietako kanturik ezagunena da Lady Mermelada. Bueno, ez da hola, pero no les hayan ateratzen inglesez ezerrez, pues dice así. Bueno, niri hori gustatzen zait, zotika ni konparsa batean atean izkanean, kantu hori gantzatu nun, orain, badakizut ez datorren. Zumba, Lady Mermelada, erara! Out that cake straight out the gate. Be independent women, some mistake us for whores. I'm saying, why spend mine when I can spend yours? Disagree? Well, that's you, and I'm sorry. I'ma keep playing these cats out like a tar. Hey, sisters, soul sisters, better get that dough, sisters. We drink wine with diamonds in the glass by the case, the meaning of expensive taste. You wanna enche, ay, ay. Come on, mocha chocolate. What? Rio Lady Mama. One more time, come on. Mama,
Abisatzen dizuet, hurrengo astelehenean ez da egongo bideorik. Hemendik 2 astera, bai. Hemendik 2 astera, zuek galderak utzi hemen behian, edo bestela utziko izut hemen behian, helbidea hor sartu eta zuen galderak utzi. Orduan, hemendik 2 astera, zuen galdera guztiak erantzungo ditut. Bueno, hemendik 2 astera, beste bideo batiken etorriko nahi. Hurrengo bideoa erderaz izango da. Hurrengo arte. Aio.